eredu energetikoen historiak ederki asko erakusten digu krisi baten ondoren gizakia harreman berri bat ezartzen ahalegintzen dela inguruarekin bere beharrak azetzeko. Gaurko gure gizartea lehen urratsak ematen ari da eredu energetiko berri baten bila. Horregatik, eredu energetiko hori egitasmo bat dela esan behar dugu. Gaur egun, petrolioaren azkena begibistan daukagula, haren ordezko bat bilatu beharrean gara. Baina, inork uste behar energetiko guztiak aseko dituen baliabiderik aurkituko denik. Horregatik, energia aurreztea eta dibertsifikatzea ezinbestekoa da, erreserbek luze iraundezaten, beste aukera batzuk aztertzen diren bitartean. energia aurresteak faktore teknologikoarekin zerikusia du. Errendimendu energetiko handiagoa. Baina baita faktore kulturalarekin ere. Oitura sozial berriak. Dibertsifikatzeak berriz, faktore ekologikoarekin du zerikusia. Baliabide anistazuna, eguzkia, aizea, uranioa eta abar. Baina baita faktore teknologikoarekin ere? Teknologia berrien anistasuna, aize sorgailuak, energia fotobontaikoa, fusioa eta abar. Petrolioaren garestitzeak harrikatzaren erabilera bultzatu zuen baina bere ala ziren harrikatzak ez gutxi egin zezakeela petrolioaren krisia baretzeko. Testu inguru horretan hasi ziren indarra hartzen energia berriztagarriak. Ordurako garapen iraunkorra kontzeptua era bat zabaldua zegoen. Inork etzuen zalantzan jartzen azkuntza ekonomikoak eta herrien eta planetaren babesak eskutik helduta joan behar zutela. Horrek alegin bereziak eskatzen zituen, produkzioa eraginkorrago egitea, energia kontua handiago erabiltzea, karbon hori gabeko erregaiak erabiltzea, eta estrategia ekologikoa proposak lantzea. Horrela bada, politika energetikoen arrakasta gizartearen laguntzan oinarritzen dela onartu zen. Zein da teknologiaren betekizuna inguruari egokitzeko modu berrian? Energia aurrezten laguntzea, noski. Lurralde bakoitzak bere bidea egiten du eredu energetiko berrirantz. Faktore ekologiko, teknologiko eta kulturalek. Toki bakoitzean bere ezaugarriak izaten dituzte badira sektore batzuk aldaketa gutxi batzurekin aurrezki garrantzitsuak lortuko luketenak, esaterako argiztapenarenak. Gaurko lanpara fluorezente trinkoen kontsumoa lehengo goritasun lanparena baino euneko lauro gehien guru txikiagoa da. Gainera, lanpara fluorezenteek erosteko garestiagoak izan arren, amairu aldiz gehiago irauten dute. Gauzakorrela, epe epeluzera dirua ez ezik, elektrizitatea ere aurrezteko aukera ematen dute. Argiarena adibide bat besterik ez da. Gaurko izozgailuek lehengoen aldean euneko larogei inguru gutxiago kontsumitzen dute. Airea egokitzeko aparatuek euneko berrogei tamar gutxiago. Telebistek euneko irurogei tabost gutxiago. Fotokopiagailuek Euneko 90 gutxiago. Modul laburrean esanda, energia ongi eta eraginkor erabiltzeak arazo nagusi batzuk gainditzen lagundi ezaguke. batek baino gehiagok dio teknologia berriek irautza kualitatiboa dakartela eta gizon emakumeon bizimoduan eragin zuzena daukatela. Zein dira ba irautza berriaren ezaugarriak eta zerk egiten ditu berezi ikus dezagun. Teknologia berriek produkzio prozesuekin zerikusi zuzenagoa dute ekaiekin baino. Irautza berriaren oinarrizko lehen gaia informazioa da. Informazioak artikulatzen baitu gizakiak inguruari egokitzeko duen ahalmena. Teknologia berriek gutxiagorekin gehiago egitea ahalbidetzen dute. Horixe da hain zuzen ere haien ekarpenik handiena. Teknologia berrien gizartearen ezaugarrietako batzuk onako hauek dira. Salgaiak baino gehiago, zerbitzuak ekoizten dira. Lanbideen artean, profesionalak eta teknikoak nagusi dira. Ezagutza teorikoa da lehen nagusia. Etorkizunari begira, teknologiaren ekarpena kontrolatzea da xedea. Teknologie intelektual berriaren eskudago erabakiak hartzeko erantzunkizuna. eredu energetiko bakoitza espazio fisiko batean garatu izan da. Horrela, gizarte nekazarian izan ziren komunitate txiki sakabanatuak ibaien ertzetan garatu ziren. Ezarkuntza haundi hidraulikoak izan ziren gizarte nekazari aurreratuen tokiak. Gizarte industriala meategien ondoan garatu zen, lantegien inguruan eraikitako hirietan gizarte industrial aurreratua berriz hiri haundietan garatu da. Gaurko gizarteari, biztanleria aztertzen duten adituen arabera, super iria dagokio. Super irian lanbideen banaketa beste modu batera egiten da. Lehen baliabide energetikoek agintzen zuten. Lehen gaianon gizakumeak han biltzen ziren bizi modua aurrera ateratzeko. Gaur egun, teknologiak eta zerbitzuek agintzen dute. Lanbideen banaketa berri bat gertatzen ari da nazioarte eta herrialde mailan, prozesuan eta ezagutzan oinarrituta. Superirian bertan bi prozesu mota gertatzen ari dira. Batetik azkuntza ekonomikoa eta oparotasuna eta bestetik narriadura eta ustea. Supeririak, iriaz gain, baita nekazaritza ere muen garatzea ere ekarri du. Hori bai, landetako etxeak bizitzeko hartzen dira, ez nekazaritzan aritzeko. Landetako biztan leberrien lanbidea, iriarekin lotua dago. Superirian gizartea tentsio batean bizi da. Bizirauteko estrategia individualak garatzen dira iria zenbat eta hundiago den, eta txikiagoan norbanakoen eta talde txikien ekintza ere mua, biziraupena orduan eta individualistago bihurtzen da. Teknologia berrien garapena aldaketa sakona eragiten ari da eguneroko bizimuduan eta errealitate sozialaren esparru askotan du eragina teknologia berrien erabilera aktiboan desfasen abarmena dago belaunaldien artean. Teknologia berrien erabilerak gizarte klaseen arteko aldea handi dezake. Gizakumeok irudiak, informazioak eta zerbitzuak etxezulotik atera gabe kontsumi ditzakegu. Eguneroko bizimoduan hitz bat da nagusi, irudia. Gaur arte, ez ezagunak izan diren kutsadura iturriei, arazo psikofisikoei eta nervioetakoei aurre egin beharra dago. Teknologia berrien garapenak eguneroko bizimoduari eragiten dion neurrian erronka berri ez ezagunak planteatzen ditu eta dagoeneko tentsio sozialak antzematen dira. Tentsio sozial horiek ulertzeko nahita ez gizarte industrial aurreratuko biztanleriaren beharren ezaugarriak ezagutu behar dira. Beharra ezagutuz bakarrik uler daiteke eman beharreko erantzuna. Behar horiek sei puntutan labur bilduko ditugu. Ingurumena babestea. Epe luzera begira, energiaren hornidura dibertsifikatzea kontsumoa sustatu ordez, baliabideak behar bezala nola erabili irakastea. Botere oituren eta monopolioaren ordez, parte hartzea sustatzea. Energia baliabideak denonak izatea. Iri handiaren ordez, herri dezentralizatuak aldarrikatzen dira. Behar horiei erantzuteko, eredu energetiko berria teknologia alternatiboak deiturikoa garatzea eta sendotzea proposatzen da. Teknologia alternatiboa aldaketa teknikoak gauzatzeko programa bat baino gehiago da. Teknologia alternatiboak bizitzeko modua, balioak eta antolaketa politikoa berritzeko estrategia ere badira. Teknologia alternatiboen ezarkuntzak ekonomiaren dezentralizatzea eta herrien buru askitasuna ekar dezake. Beraz, gizarte industrialaren ondorengo eredu energetikoak, gaur egungoak alegia, gizartearen eta teknologia energetikoen arteko erlazio berri bat ekarriko du. Guk gizakiaren bigarren milurtekoa hasi berria den honetan, harretaz zaindu beharra daukagu zer nolako pausoak ematen diren, zein norabidetan ematen diren eta nolako eragina izango duten geure bizimoduan.